Patxi errementaria. Bazen behin Patxi errementaria. Oso gizon gaiztoa. Barrabaskeria izugarriak egiten omen zituen. Horregatik, Zart deabrua bila joan zitzaion, infernura eramateko. Oso gaiztoa zara, Patxi, eta infernura eramango zaitut, esan zion Zartek. Bai, baina lehenago gozaldu egingo dugu. Ados, onartu zuen Zartek. Mauka jan zuten gozaria. Baina infernura abiatzeko orduan, Zart ezin izan zen aulkitik altxatu. Zergatik, Patxi gaiztoak lekeda jarri ziolako aulkian. Zart deabrua itxatxita zegoen. 3 urte luze eman zituen aulkian jarrita. Geroago, beste deabru bat joan zen Patxiren bila. Axut zuen izena. Oso gaiztoa zara, Patxi. Eta infernura eramango zaitut, esan zion Axutek. Bai, baina lehenago gozaldu egingo dugu. Jarri. Ez, enaiz jarriko. Orduan etzan zaitezoean. Eta egin lokuluska bat. Bai, hori bai. Baina ohean ere lekeda jarrita zeukan Patxik. Eta Axut deabrua itxatxita geratu zen. 3 urte luze eman zituen ohean etzanda. Axut infernura itzuli zenean, 3. deabru bat joan zen Patxiren bila. Gatz deabrua. Oso gaiztoa zara, Patxi, eta infernura eramango zaitut, esan zion Gatzek. Bai, baina lehenago gozaldu egingo dugu. Jarri. Ez, enaiz jarriko. Etzan ba ohean. Ez, eskerrik asko. Orduan, zazpikuak jatera oso gozoak daudeta. Bai, hori bai. Eta han joan zen Gatz pikondora. Baina pikondoan ere lekeda zegoenez, Gatz itxatxita geratu zen. 3 urte eman zituen zuaitzean. Baina egun batean, Patxi errementaria hil egin zen eta infernura joan zen ateioka. Kas, kas, kas! Jo zuen Patxik infernuko atea. Nor da? Galdetu zuen infernuko atezainak. Patxi errementaria naiz! Patxiren izena entzutean, deabru guztiak izutu egin ziren, eta atea itxi zuten dardaraka. Orduan, Patxi errementaria zerura joan zen. Kas, kas, kas! Jo zuen Patxik zeruko atea. Nor da? Galdetu zuen Done Petrik. Patxi errementaria naiz? Patxi errementaria? Baina, zu oso gaiztoa zara? Ez zara zeruan sartuko. Baina, Done Petriren ondoan emakume bat zegoen bazekiena Patxi oso gaiztoa zela. Eta beldurraren beldurrez esan zion Done Petriri. Oi, utzi sartzen, Patxi onona da eta. Eta azkenean, infernuan ez. Patxi zeruan sartu zen.